Gaur LABEN lehenengo kongresu artekoa egiteko elkartu gara eta gaurko egitekoa sindikatu aurrera begira jartzea da. Osasun krisia gainditu ezinean dagoeneko krisi ekonomiko eta sozialaren ondorioak guregan ditugu. Eta testuinguru horretan sindikatuaren lehentasunezko aldarrikapenak zeintzu diren zehaztearekin batera gure estrategia soziosindikala zein izan behar den eztabaidatuko dugu. Baita aliantza politika ere. Ikusten ari gara, nola azken hilabete hauetan kapitalismoan sakontzen ari den. Ikusten ari gara, promesa neoliberalak erori direla. Kontziente gara, langileontzako garai zailak direla, baina era berean ere, aukera garaiak direla uste dugu. Aukera garaiak eredu hau ez delako ez sozialki jasangarria, ez ekologikoki sostengarria ere. Eta aukera berriak eredu berri baterako trantsizioari ekin behar zaiola pentsatzen dugunak geroz eta gehiago garelako. Trantsizio ekosozialista eta feminista bat abiatu nahi dugu. Eta geroz eta gehiago gara esaten nuen bezala eredu berri baten aldeko apustu egiten dugunak, baina garrantzitsuena dena da geroz eta gehiago garela kalean borrokan gaudenak. Hainbat borroka daude piztuak lantokietan eta sektoreetan. Eta guk badakigu hori izango dela aurrerantzean ere jarraitu behar dugun bidea. Langileok behar beharrezkoak ditugun trantsiziorako akordio sozialak behartu egin beharko ditugulako. Beraz, baditugu hainbat erronka, baina era berean ilusioz eta pozez gaur sindikatua eztabaida horietan eta erronkarietan murgiltzeko prest.